niri beti musikatik sortzen zait, melodi, doinutik. Doinu bat etortzen zait burura eta hortik ezen naiz. Gero hartzen du gitarra, bilatzen du nola moldatu doinu hori, ze akordeak eta bar, eta gero akorden giroa nola baita eramaten hau, edo ekartzen dit gogora zerbait, ez dakit, sentimentu bat, edo giro bat, edo, eta hortik azten naiz tiraka, eta hola sortzen doa, hitzak sortzen doaz, baina nik normalean ez dut jakiten kanta zertaz izango den, musikak berak edo doinuak berak eramaten nau hitzetara.